Kaixo, nire supertxiki eta superfamiliak. Zer moduz gaude, Itziar naiz, aurre mentorea, psikopedagogoa, reiki irakaslea eta heziketa fisikoko irakaslea. Gaur hausnarketa bat ekarriko dizuet. Ze iruditzen gure egunerokotasuna eramango bagenu ondorengo jarrerarekin. Hilko gehalaren kontzientziarekin, baina ez estres moduan, egi moduan, hau da, noizbait hilko gea, orduan, ze iruditzen biziko bagina, beste lelo batzuek esaten dutenaren arabera ez alderantziz, nire helburuak betetze aldera, hau da, fokoa barruan jarriz, eta nire helburuak betez, eta garrantzia duenari hortan fokatuz.